dela berrogei bat ordu gose greba utzi zuela, eta lata guztiz eta atzo janaria sartu arren, oraindik 500 gramo batu zuen gaur, ematen du egoera hobera, baina pizkanaka izoala. Esaten dudan bezala oso egoera larrian dago. Beste aldetikan, goize honetan aldetik jaso ditugun albisteak, jakingo dezutenez ez dira batere ona. Komunikabideek zabaldu dutenez, forense bakarrak, zabalda kartzelara, kartzelan egoteko aukera eta bere osasun egoera engatzeko edo hobetzeko kartzelan egon beharko lukela aipatu egin forentzea. Beraz, orain hurrengo urratsa izango litzake fiskalaren txostena horren arabera egingo duena eta ondorioz epailearen erabakia. Gutxienez erabaki hori hartuko da datorren asteartetik aurrera. Uste degunaren arabera. Ekimen batzuk egin dira gaur, bat Iruñan, kide sartu ziren Josuren aldeko askatasuna aldarrikatzen, sartu ziren Iruñako katedralean, eta gaur goizean epaitu behar zituzten, azkenean salaketa bat jarri zuen hartu, baina gaur bertan bera gelditu da salaketa elizak horrela nahi zuelako. Iruñatik gora bikon abiatu dira beste 6 lagun, atxilotuak izan dira, eta dakizutenez Bilboko manifestazioa gaur goizerako konbokatuta zegoen manifestazioa bertan bera utzi zuen, leku baten ondorioz audientzia nazionalak. Hala eta guztiz, konzentrazioak egin da, Oioa plazan, guardian eta bertan egon gera ospitalaren aurrean dauden grebalari batzuk. Beste ekitaldi batzuk datozen ordutarako toki askotan konbokatutak daude eta baita asteburu honetarako herritan, auzotan, hirietan eta toki askotan. Baraualdian eta honetako mobilizazioak. Donostian, jakina denez, behiatia udalaren aurrean goizeko 11:00-etarako. Bukatzeko eta aipatzeko askotan buru belarrez hartuta gaudela Josuren aldeko askatasunan, baina baita dakizutenez orain dela aste pare bat, edo gehiago Mikel Etibarren artea eta seme alabak larria izan zuten, eta aspatu behar da ospitalean egon dira izan, Josu dagoen ospitalean, eta seme alabak alta jaso dute, etxean daude, beraz, eta emaztea, gaur goizean autorean dute, eta ematen du, hobekuntza nabarmena egin duen. Beraz, behingoz, sortea izan du. Eta bukatzeko, aipatu duan bezala, Josuren askatasunaren aldeko borrokan, buru belarrez hartuta, Donostiako ospitalean, baina baita Euskal Herriko zenbait tokietan. Ez dugu hartu behar, baita beste gaixoen dauden 14 herritarren gure diren askatasunaren aldarrikapena. Eta nola beste ehunka preso
eta denon babesare